Íñigo Urkullu Rentería, un lendakari para salir de la crisis, para poner a Euskadi en pie, zutik. Azken aurreko hauteskunde ekitaldian, gazteiztarrek erakutsi dute lehendakariarengan konfiantza osoa dutela Euskadi krisitik ateratzeko. Krisialditik ateratzeko, Eusko Alderdi Jeltzalea da bermea. Eskarmentua dugu, lantaldea dugu, programa dugu, boto guztiak Eusko Alderdi Jeltzaleari, Euskadi zutik. Urkulluk gogor gaitzetsi du Fernando Buesaren panteoiaren aurkako erasoa, eta pandemiaren lehen astinduaren aurrean, Arabak izan zuen erresilentzia gaitasuna gogorarazi du. COVID-19-aren osasun krisiak, krisi ekonomiko sakona utzi digu. Eta erronka horri aurre egiteko, igande honetan gertatzen denak bere biziko garrantzia da. Hiru egun falta dira, Euskadiko historia hurbileko hauteskunde garrantzitsuenetarako. Boxek Arabatik eserlekurik ez lortzea izan da Ortuzarrek proposatutako erronka. Erronka hori irabazi behar dugu bai ala bai. Arabaren duintasunaren alde, demokraziaren alde, askatasunaren alde. Animo lagunok! Jone Berriozabalek Arabako zerrendako bigarrenak iganderako parte hartzen masiborako deia egin du. Eusko Alderdi Jeltzalearen aldeko botoa, boto hirukoitza da. Pertsonen, garapen, ekonomikoaren eta euskal nortasunaren aldeko botoa.